Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur uztailak 3 asteazkena, bi elkarrizketa izango ditugu, San Ferminen gaiarekin jarraitzeko. Alde batetik Xabier Barber Iruña Antitaurinatik etorriko da. Eta beste alde batetik Amaia Zubieta izango dugu, talde feministatik datorrena. Eta hauek San Ferminak nola aurrek ikusten dituzten kontatuko digute. Baina hauekin hasi baino lehen, goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1954ean, Minskeko getoan sartu zen Armada Gorria. Urte batzuk geroago, 1962an, Algeriak independentzia aldarrikatu zuen Frantziako estatutik. Egun berean, baina 1988an, Mekara zioan Iran air hegazkina misilez jo eta Amerikako Estatu Batuek 290 bidaiari hil zituzten. Eta bukatzeko 2011 urtean istilu larriak Italiako HTaren aurkako manifestazioan, Susako haranean. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Nafarroak marka berria lortu du. 311.356 afiliatu zerbitzuen sektoreari esker. Udaren hasierari aurre egiteko langabeziak behera egingo du sektore guztietan. 29.012 langabe daude, kopururik txikiena 2008tik. Estatuko langabeen kopurua 2,56 milioira jaitsi da. Argazki nagusian, Joseba Asiron alkateak sustatutako San Ferminetako bizikidetzaren aldeko manifestu sozialarekin bat egiteko 75 pertsona inguru izan dira udaletxean. Titularrean, Iruñak bat egin du San Ferminetako bizikidetzaren alde. Erdiko berrian, 75 urteko gizon batek 71 urteko pisukidea sastatu du San Juanen. Hori koloreko berrietan, alde batetik Nafarroak 8,4 milioi polo fabrikatu ditu. Beste alde batetik Maria Jose Leoz Nafarroako voluntariorik onena izan da 2024 urtean. Hauen ondoko berrietan, batetik Montejurrako erraildakoen aldeko monolitoa memoriaren lekua izango da. Bestetik kontserbatorioaren beharrak direla eta hezkuntzak duen erabateko interes eza salatu dute. Bukatzeko 200 hautagai erretiratuko dira bigarren itzulian Frantzian ultrak geldiarazteko. Diario de Navarraren titular nagusian, San Ferminetako delitu nagusia. 1220 telefono mugikor laportu zituzten iaz. Talde espezializatuek delitu hori egiteko bakarrik bidaiatzen dute Iruñera. Argazki nagusian, Txapazko langileak landabengo azken Volkswagen poloarekin daude, atzo egindakoa. Titularrean, landabenek agur esan dio bere poloari. Eskuineko berrian, 75 urteko gizon batek, 71 urteko pisukidea hildu Iruñean. Goiko berrietan, alde batetik, Entzierriora sartzeko pasea eta nana beharko da. Beste alde batetik, argi mozketen aurkako bateria egin dute Balkarlosen. Amaitzeko osasunak Abel Bretones fitxatuko du. Gara egunkariaren titular nagusian, NFPk pultsua mantentzeko eta Lepenen aurrean matxinatzeko deia egin du Baionan. Frente Popular berriko hautagaiek hiru euskal barrutietan irabaz dezaketenek eskuin mutuarak jasotako babes garrantzitsuaz ohartarazi zuten eta haren aurkako botoa biltzeko deia egin zuten. Argazki nagusian, Tadej Pogacar dugu. Titularrean, Pogacarrek eman du lehenengo kolpea Galibierren. Erdiko berrietan, alde batetik, langabeziak berantzko joera apala izan du Hego Euskal Herrian. Beste alde batetik, Jan Junisen Israelen erasoaldi militar berriak beste exodo masibo bat indartzen du. Goiko berrian, Espainiako gorenak beste behin ihes egin dio Europako justiziari. Beheko berrian, Aritz Intxustaren erreportaia dugu. Botilari itxasitako tapoiaren arrazoia barrikan eta igeldon dago, izenburupean. Berriaren titular nagusian, Pradalesek bilera sortatik kanpo utzi du Vox, balio demokratikoen marra ezarrita. Lehendakaria ez da bilduko eskuin muturreko alderdiarekin, ez dituelako oinarrizko printzipio demokratiko eta etikoak errespetatzen.
Jose Antonio Rodríguez Raz eta Jonan Fernandez kargugabetu egin ditu Eusko Jaurlaritzako buruak. Beheko argazkian, motivazio politikoko biktima gisa aitortuak izan diren 6 legorretarrak. Titularrean, erreparazio otordua. 1975 urtean, tortura jasan zuten 6 legorretarrek elkarrekin bazkaldu dute. Beste argazkian, azken poloa Landabenen. Aro berria dute Volkswagenen. Eskuineko berrietan, alde batetik langabeziak behera egin du hegoaldean, baina uda iaz baino motelago hasi du lan merkatuak. Beste alde batetik, udako seria, Drajaren hegalen atzean. Bukatzeko RN-ren arriskua ikusirik, arduraz bozkatzera deitu du iparraldeko Fronte Popularrak. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, Udalen Federazioko komunikazio arduradunari euskara eskatzea aniztasunaren kontra doala dio orain PSNek. Udal eta Kontzejuen Federazioko komunikazio lanetarako euskararen ezagutza eskatzea salatu dute UPNek eta PSNek. Federazioak elebiz, gazteleraz eta euskaraz egiten ditu komunikazioak. Eskuineko berrietan, alde batetik foru gobernuaren jarrera euskarafoboa salatu du euskararen defentsarako sareak. Euskararen defentsarako sareak deituta elkarretaratzea egin dute Iruñean salatzeko PSNek trabak jartzen dizkiola D ereduari. Oibarren D ereduko haur eskola sortzeko eskaerari muzin egin dio Nafarroako gobernuak. Beste alde batetik Nerea Urbizuren hitzetan, historiaurrea aurrei kontatzera dator ikuskizun berria. Bisonte mastodontearen bila ikuskizuna aurrentzako antzerki obra bat da, euskaraz, eta Nerea Urbizuren liburu batean oinarritzen da. Enikantak, proiektuak eta txantreako erraldoien konpartsak parte hartuko dute ikuskizunean, abeslari, aktore eta dantzariekin batera. Iruñean, Donostian eta Bilbon izanen dira emanaldiak eta sarrerak dagoeneko salgai jarri dituzte. Kaixo, lehen esan bezala, oraingoan Xabier Barberekin egon gara Iruña Antitaurinetik datorrena. Kaixo, zer moz? Kaixo, egunon. Gerriz hemen. Bai, berriro, ezaguna izango naiz, bastan eta inguruan. Eta orain ja gutxi falta da San Ferminetarako, ezta? Bai. Eta nola aurre ikusten dituzue San Fermin hauek? Ba, ez dakit. Egia esan txikiarekin egon behar dut eta gustora gainera eskaintza handia dute San Ferminetan eta onak batzuk gutxi denez. Eta orduan alde horretatik, baina zazpian badugu kale gira, eta orduan hori prestatzen eta ea zerbait egiten dugun, aurten ere. Eta, azken aldian, tauromakiak bera egin du leku askotan, ezta? Baina Iruñan, San Ferminetan, betiko martxan jarraitzen duela dirudi, ez? Bai, gutxienez, nabardura, ez? Iruñan betiko martxare bai. Esan nahi dut, Iruñan ez dago tauromakiarik. Bakarrik San Ferminetan. San Ferminetatik kanpo ezinezkoa izango zen montatzea zezenketa bat edo olakorik. Izango zen ruina. Jendea ez da joaten, ez zen joango. Aspaldidanik ez da ezer egin San Ferminetatik kanpo. Egia da, San Ferminetan bai, hori dira da beste mundu bat, eta horretaz hitz egin beharko genuke, horretarako sortu ginen, ez? Talde bezala, Iruña Antitaurina, eta, nik uste dut, lortu dugula alde batetik gutxienez eztabaida plazaratzea, ez? Kaleratzea. Eta, bertan, darra egu, bai. Eta beste ondoko lekuetan zer gertatzen ari da? Nun, adibidez. Adibidez, Katalunian, Gasteizen, Kolombian, orain. Esan duzuna, nik uste dut orokorrean tauromakia aldapa beran dago, eskerrak. Eta, Katalunian naiz eta korapillo legealdetikan, korapillo edukitzea eta bar, ez da ezer egiten, ez dago zezenketarik. Kanarietan ez da ere, oso berri ona izan dugu aurten, Kolombia estatu bezala debekatu du eta ez da egiten. Eta hemen bertan Nafarroan edo Euskal Herrian, Bilboko zezenketarik edo zezenketak oso
pobre dira jende aldetik, eta diru publikoa pilo bat gainera behar dute, ateratzeko pixka bat, osea, ez plaza betetzeko, baizik eta, bueno, hor, eta diru publikoarekin. Eta hemen Nafarroan, bueno, pues badakigu, ez, Tuteran, Lizarran, ez dago giro ondirik. Eta gure ustez, hori bera suertatuko litzateke hemen Iruinen peinak desagertuko balira plazatik. Osea, nik uste dut badirela, nahi eta ez, espektakuloren parte handi bat, eta berak, bueno, momenturen batean nik uste dut erabakiko dutela beste modu bat aurkitzea, eta da ere bai, hori uste dut nik. Berazu, giroarekin edo festarekin lotzen dituzu San Ferminetako zezenketak? Bai, goitik bera. Bueno, a ber, itzalera, sombrara, bueno, pues badoa, jende, taurofiloa, edo ez dakit nola esaten den, gutxi gora bera, eta baino Iruñeko plazako giroa beste modu izango zen peinari gabe, eta bai, peinak hor egiten dute festa giroa, horretarako ez da bat ere behar zezenketak, zezenei tratu txarra ematea, hor daude, inork gutxi begiratzen du eta konturatzen da zer ari den pasatzen behan, hori peina sektorean, eguzkian. Baina, karo, ala ere hori kriston kontraesana da, zeren sufrimendua hor dago, eta ez da txikia, eta bertan da, eta guk ez dugu begiratzen, baina finantziatzen duzu. Egia da, finantziatu eta babestu. Bestela ez zen, nik uste dut hori, eta beste tokietan ikusitakoa, ez zen suertatuko, ez? Ari gara mintzatzen zezenei buruz, ez? Baina, bueno, Lekeitioko antzara, edo ez daki Espainiako zetokietan, Ahuntza eta Dorre, Eliza Dorrea, ez? Edo Kanpagailuan. Hori dena pixkanaka desagertzen ari da, bere zeren ez dugu zertan lotzerik jaia eta animaliei tratu txarra eman. Hemen berdin. Pixkanaka suertatuko da ere bai. Eta juergaren gatik eta giroaren gatik joaten direnei zer esango zenieke? Pues ez bakarrik beraiek, guk ere bai, eta udala ere bai, eta bar, sartu, bueno, nik uste dut, modu batez edo ez sartuta gaude, baina sakondu egin behar dugu eztabaida. Zer egin? Hori, arratsaldetako ordu eta erdi dira, ze alternatiba daude? Zer egin daiteke, momentu horretan, jaiarekin jarraitzeko, eta, bueno, animaliei mina eman gabe. Nik uste dut, San Ferminetako bereiztasun handiena, ziurazki, ene ustez ere, baina ni Iruñekoa naiz, eta bizi naiz historia hau txikitatik, eta ja ez naiz hain gazte, berezitasuna da guk egiten dugula jaia. San Ferminak orokorrean eta batez ere ez dira espektakulu bat. Ni beste jai batzuk ezagutu ditut famatuak, ez? Faiak edo Sevillako feria eta ez dakit zer. Hor, batez ere jaia datza espektakulu batean edo bestean. Hemen Iruñan espektakuluak egon badaude, baina jaia da guk egiten duguna kalean, elkartetan, peinetan, batez ere kalean, musika eta holako giroarekin. Zezenketa darrai espektakulu bezala.
Eta horri ere, buelta eman behar diogu, eta rato horretan zerbait parte hartzailea gure jai motarekin jarraitzeko asmatu behar dugu. Egiten daia da, Osea, nik esanen nuke, gero eta jende gehiago gazteak batez ere, ez dira joaten plazara, eta jaia jarraitzen du alde zaharrean eta inguruetan, bazkaldu ondoren, merientatxo bat montatu ez dakit nun, pote bat eta beste, horretan sakondu behar dugu. Eta ea ze alternatibak asmatzen ditugun. Baina egongo dira, bai, gure irudimena orokorrean, hain kolektibo handi baten irudimena agertuko da eta, asmatuko dugu. Lehen aipatu zu peinak, eta, zein da peinen papera honetan eta zer egin beharko lukete? Orokorrean, San Ferminetan peinen papera importantea da, oso. Kaleko giro horretarako peinak ezinbestekoak dira, edo, ezinbestekoa ez da ezer, baina oso garrantzitsuak dira, ez? Eta beraiek sortzen duten giroa, importantea. Ez bakarrik hor, baita kulturan eta ez dakiz zer, hainbat egitaldiak egiten dituzte, garrantzitsuak. Orduan, nik uste dut eztabaida sartu dela peinetan ere. Batzuengan gehiago, besteengan ez hainbeste, baina sartzen ari da. Eta, nik uste dut modu batez edo bestez derregortuta daude benetan, hori bai ez, nola esaten da, erdaraz agarrar el toro por los cuernos, kasu honetan eztabaida hori eta nola jarraitu gure jaiekin, zezenei, animaliei, min egin gabe. Zuk uste duzu peinak plazara sartzen ez badira, hemen zezenketak desagertuko direla? Ni ustez, bai. Peinak ez badira agertzen eta diru publikoa ez bada sartzen hor, baina piloka gainera, zezenketa berea egin du, bai. Suertatzen ari da toki guztietan eta hemen suertatuko da ere, bai, nik uste dut. Gero eta jende gehiago, jende gazte gehiagok batez ere, ez dute onartzen, ez dute ulertzen ere, nola den posible hori, jaia, olako giroan, sufrimendu giro batean, jaian egon, ez? Oazen jaia egitera beste moduz, beste tokin, eta... Oraindik badaude gazte asko, joaten direla plazetara. Bai, peinekin batez ere, bai, egia da. Baina naiz eta asko joan, egia da, gehiago da joaten ez direnak. Ez dakit nola neurtzen da hori, nik ez du daturik. Egia da kontzientzia hori handitzen baten dela, ez? Bai, joan da asko. Eta peinetan bertan ez dira hainbeste abonorik saltzen. Horretaz igual hitz egin beharko zenukete haiekin, ez? Nik ez baitut datorik. Baina, lagunekin, mintzatuz eta bar, ez da, lehen hartzen zuten pilo bat, abono pilo bat, eta orain ez hainbeste, eta hori bera doa. Ni peina batekoa naiz eta denak saldu dira. Denak saldu. Eta gero jende hori joaten da, denak joaten dira korrida edo zezenketa guzietara. Igual, saltzen dituzte abono erdiak. Orduan, igual zu hartzen duzu erdia eta beste batek hartzen du beste erdia. Eta gero, dauden sarrera solte horiek, saltzen dira banak. Baina bukatu dira denak. Ja. Pues toki guztietan ez, edo peina guztietan ez, baina hori... Gero, depende. Depende, bai. Eta ikusten duzu momentu hori oso urrun, esan nahi peinak sartzen ez diren momentu hori? Ez hainbeste. Ez hainbeste zeren ikuste dut sartzen ari da. Pixka bat eta nola gizartean ere nolabait hori badago,
bueno, ez dakit kurioso izan zen, ez? Peinen federazioaren presidenta ta berria, lehendabiziko edo agertokietan bota zuen, ez? Berarentzat personalki, berak nahiago duela San Ferminak zezenketari gabe. Bueno, bada sintoma bat, eta ez da sintoma txikia. Eta orduan, bueno, oso ongi, personalki mintzatzen zen momentu horretan, eta normala da, baina hala ere presidentea da, eta Peinen presidentea, bueno, horrek zerbait esan nahi du. Zerbait esan nahi du, eta onerako ere emakume bat izatea, hori alde batetik, hori izango zen beste eztabaida bat. Baina lotura nik uste dut badaudela, ez? Horrekin, eta oso positiboa. Honekin, gai honekin ere bai, eta bueno, pizkanaka, baino ez hain berandu. Astelehenean izan genuen hemen Eneko Lizarbe, Herri San Ferminen inguruan hitz egiteko, eta komentatu zigun Herri San Ferminetako programazio nagusia, zezenketen ordutegik beran jarri dutela, pixkat kontra programazio hori egiteko, eta zer iruditzen zaizue ekimen hau? Bueno, oso ongi eta normal. Eta zure uste duzu jendea hasiko dela horrelako gauzak egiten? Bai, ez dira hasiko, hasi dira. Orain pizkanakan ikuste dut hori giro hori edo bai, sakontzen ari dela. Eta Herri San Ferminetan agertzen bada jada formalki egitarauan, primeran. Baina jende batzuk batziren, bazegoen, ni egon naiz batzutan nahi ez? Bueltatxo bat ematera, igual batzutan egiten genuen zaldiko maldikon, bazkari bat. Eta gero, bagoazen buelta bat ematera alde zarretik. Eta ez dagoen jende gutxi. Orduan hori, gainera, egitarau bat edo programa bat baldin badago, primeran hori da bidean ikuste dut, eta Peinek, momentu batean edo bestean, ibili beharko dute bide hori, ziur aski. Behar ez dute esaten, ez moralki, ez dakizer, baizik eta dinamika batean, eta bai, hor dago bidea eta irekia, eta goazen denok ibiltzera. Aurten ere zuen kale jira antitaurinoa egingo duzu, ez da? Uztailaren 7an, eta ze daukazue aurre ikusia egun horretarako? Lehendabizi zita, da zazpiko zazpian, zazpiretan, udal plazan. Orduan, hitzordua oso argia da. Udaletxe plazatik, ez? Bai, biltzen gara hor. Joango zarete. Normalean biltzen gara hor, eta sartzen gara, batzutan joan gara Nabarreri aldera, baina lio zen zeren jendea pilatzen da, eta aurten izango da pasada bat. Edo bestela, edo nagusi kaletik, edo jarauta, edo deskalzos, hor, gero eta zailagoa da, alde batetik gu gero eta jende gehiago biltzen dugulako, biltzen zaigu denetariko jendea, batez ere gaztea, baina gero eta gehiago, aspaldian, lehendabiziko aldiz, gogoratzen naiz, hor geunden lau katu ez, baina, 50 bat katu, eta jendea galdetzen zer da, parafernalia osoarekin, ez? Eta orain ez da behar, jendea etortzen da, eskatzen digu adarrak hori jartzeko eta ez dakizer, adarra antitaurinoak. Eta, elektrotxarangarekin, hiru darrok elektrotxarangarekin, kriston giroa egiten da. Hemen San Ferminetan lehen aipatu dugu, musika da oinarria eta horrekin ere bertan. Orduan da, benetako kale jira bat, haundia, nahazten da, zeren kalean bertan jende pilo bat dago, eta hor denetarik, eta gu jarraitzen dugu gure musikarekin.
Noiz behinka badaude ere eztabaidak, jende batzuk, hori ezin da kendu, ez dakiz zer, eta orduan betikoa. Eta segun eta gure animo, bakoitzaren animoa, eta segun eta bestearen jarrera, zeren batzuk oso bortitzak dira, pues sartzen gara eztabaidan, nola ezetz, bla, bla, eta bueno, orduan giro normal, arrunta eta leuna, aurkitzen badugu, pues mitzatzen gara, bitartean, bestela ez batzuekin ezinezkoa da, oso desatsegin jartzen dira, oso, badirudi ukitzen digezula, ez dakiz zer. Baina normalean oso, jai giroan. Eta noiztik egiten dituzue hauek? Galdera ona, ez dakit, urte batzuk jada bai. Zein urtean, ez dakit, 6-7 urte gutxienez bai. Eta 7 urtetan nabari izan duzue aldaketa? Pilo bat, bai. Bueno, orduan, aldaketa onerako. Gauza. Bai, nik uste dut, kasu honetan, ez besteetan bezala, korrontearen alde goazela. Osea, ez gaude xomur arraroak gizartean. Baizik eta, bueno, modu batez edo bestez, nik esanen nuke hori gizarte gehiengo batek eskatzen duela. Eta gero eta gazteago, gero eta gehiago. Eta orduan, korronte horretan sartu gara, pues, bueno, animatzeko. Eta gainera, arratsaldeko 7etan izango da, beraz, kontraprogramazio... Bai, zuzena. Eta 7an gainera, lehendabizikoan, bai, zuzenean. Eta nabaria da, hori ere. Eta, bueno, aurten ere jende asko espero duzue, edo ez? Eske aurten izan behar da erokeria. Zer igandea da. Eta orduan dena egongo da betea, eta bai, gure dinamika jarraitzen badu, eta ez dakiz zergatik ez luke jarraituko, jende gehiago bilduko da berriro hor, udal plazan. Zeren polita da ere, edo zein gauza gustatzen zaizun musikarekin zerbait egitea polita da. Eta hori kalean egitea, pues da, San Ferminetako oinarri sendo bat. Orduan hori aukeratu genuen guk ere egiteko. Orduan egiten da kaleira errebeindikatiboa jai giroan. Eta modu horretan eginda ere erakargarriagoa suertatzen da, igual bazinatek hor postu batean edo igual jendea hainbeste hurbilduko. Akabo. Baina, karo, historioa da, gu ez gara extraterrestreak, extra-iruindarrak, hemengoak gara. Gehienok ezagutzen dugu. Nik asko maite ditu San Ferminak, oso ongi pasatu naiz urte pilo batean, eta nik uste dut merezi dutela. Orduan, jakin badakigu gutxo gora bera zer den jaia edo zer den jai mota bat. Orduan, bueno, saiatu gara jai horren beste parte bat izatea momentu horretan. Errebindikatzen dugun bitartean, baina posiblea da, eta, bueno, nik uste dut biztan dago, edozein momentuan jendea bertaratzen bada, hurbiltzen bazaigu hori udal plazara, 7-7, arratsaldeko 7, ikusiko du, eta, bueno, beste errato bat, jaian, dantzatzen, kantatzen, eztabaidatzen, gure adarrak ere saltzen, eta bar, eta, bueno, baina bai. Jendea gerturatzen den. Ea jendea gerturatzen den. Seguru baietz. Izango zen dinamika bat apurtzea, eta nik uste dut aldrebez jarraituko dugula azten. Eta kale jira honetaz aparte, zerbait gehiago prestatu duzu San Ferminetarako? Ez, San Ferminetan bertan ez. Hori.
Ja, Nahikotxo. lan pilo bat eskatzen digu, osea, bertan egoten, ja, badirudi dena automatikoa egiten dela, baina ez da hain automatikoa, ez? Behar da antolatu, gauzak eduki, bilatu tokian, ungorde, gauzak atera, gero gauza bildu, berriro, ez dakiz zer, eta, bueno, San Ferminetan egoteko aski dugu horrekin, ez? Gero, urtean zehar bai egiten ditugula, ez? Beste gauza batzuk, bueno, saurreren bat, iritzi artikuluak, hainbat tokietan eztabaidak, San Ferminetako mailan parte hartzea ere bai, hori da beste sintoma bat ere, osea, San Ferminetako mailan gaia agertzen da. Eta orduan ja... Aurrera pauso bat da. Bai, agertzearekin ja da pauso bat. Gero, sakontzen badugu, hobe, ez? Eta, bueno, ja, bukatzeko, zer espero du Iruña Antitaurinak San Ferminen honetaz, edo? Honetan? Bueno, azteko kalejira potente bat eta alaitxu bat egitea, hori azteko. Eta gero, bueno, San Ferminak jarrai dezatela izaten, hori, herri jai bat, batez ere. Nik uste dut udal honekin gehiago hurbiltzen gara horretara. Dauden espektakuloak beti egoten dire, herrikoiagoak dira, zabalagoak, ez dira hain elitistak. Bai, hemengo taldeak, ez? Bai. Igual hain internazionalek. Eta hori bada puntu bat, eta kanpoko taldeak ere zabalagoak, osea, denetariko jendearentzako eskaintza dago. Lehengo udalekin, osea, eskuineko udalekin ez zen horrela, osea, onartzen zuten hemengo taldeak edo hemengo giroa horrela, ez? Zaila eta askoz ere gustatzen zaio beste espektakulo mota bat. Baina orain baita hor ere, herri San Ferminetara goaz, ez? Eta, karo, horrela egonda, peinek badute laguntza gehiago eta zerbait egin nahi duenak, herri San Ferminak, adibidez, badute gutxienez babes gehiago olakorik egiteko, ez? Eta hau dena gure ustez onerako da. Onerako, puntu horretatik, ikuspuntu horretatik, ez? Herri jaiak nahi baldin baditugu, hori da bidea, hor ditugu, ongi etorria. Bueno, ikusiko dugu ea nola joaten diren San Fermin hauek. Eta, zuri berriro ere, mila esker gurekin erretera etortzea. Ea noiz ikusten zaitugu zezenketarik kanpo, eta bertan mintzatuko gara. Primeran. Eskerrik asko zu hori ere bai. Hori, agur. Agur. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, giro eguzkitsua eta temperatura gorantz joango da. Zerua hodei gutxirekin edo oskarbi egongo da, eta iparraldeko eskualdeetan izan ezik, han be hodei hondarrak gera daitezke eta ez da baztertzen txirimiri pixka bat egitea. Iparraldeko haizea suabe ibiliko da eta arratsaldean Ebro ibarrean ziertzoa bizituko da. Temperatura maksimoak igo egingo dira, 25 gradu ingurura barnealdeko zenbait lekuetan. Ostegunean eguzkitsu egongo da hegoaldean. Ipar isurialdean hodeiak ugaritu egongo dira goizean goiz eta gainerako orduetan zerua partez hodeituta geratuko da, leku batzuetan estalita. Euria egiteko probabilitatea txikia izan arren ez da baztertzen behe-hodeiak han-hemenka zirimiri apur bat uztea. Iparraldeko haizea suabe ibiliko da eta ziertzoa ere aurreko egunetan baino suabeagoa ibiliko da. Temperaturan aldaketarik ez.
Kaixo, esan bezala, orain Amaia Zubietarekin egongo gara mugimendu feministatik datorrena. Kaixo, zer moduz? Bueno, ongi mila esker, gonbidapenagatik. Zuri etortzeagatik. Bueno, 3 egun falta dira San Ferminetarako eta orokorrean modu alai batean hartzen diren jaiak dira, baina nola aurre ikusten dituzue jai egun hauek mugimendu feministatik? Bueno, desiragarria dena dela izatea jaia, erasorik gabeko jaia hori da gure ametsa eta pentsatzen dugu lortuko dugula noizbait. Hala ere prest egon behar garela, horregatik baita ere prestatzen ari gara, ez ustekabeak suertatuko balira erantzun feminista emateko, eta hala ere baita ere prestatzeko prebentzio mailan bai kanpaina egiten, bai tabernetan, bai toki guztietan, eta baita ere bakide feministak telefono harrera ingo dutena prestakuntza batzu berria direla, eta egun hauetan bizka bat antolatzen badazpada. Eta zoritzarrez, urtetan zehar, hainbat gertakari gertatu dira, ez? Eta batzuk bereziki oso famatuak dira, eta nola antzeman dituzue? Bueno, edozein jartzarpena erasoa eta zer esanik ez hilketa baldin bada, tragedia bada guretzat. Lan egiten dugula beti prebentzio mailakoa eta baita ere eskaerak egiten administrazioak, interpelazioak etengabe benetan babespen bat integrala lortzeko. Baina zoritzarrez indarkeria matxista edatua dagoela, goiti bera aldatu behar direla egitura patriarkalak, eta hori ez da egun batean egiten dena. Nire ustez mugimendu feministaren esker egin direla urratz esanguratsuak, eta jai espazioetan, baina baita ere oro har jendarte edo gizartean ikusi direla nola baiteko. Esango genuke aldaketa batzuk sumatzen ari garela, nahikorik ez direla, eta erasoren bat gertatzen den heinean ezin dugun arrakastatsua izan dela. Baina hala ere, alderatzen badugun orain dela urte batzu gertatzen ikusten dugun, oro har gaizki ikusita dagoela, eta teorikoki gutxienez datua dagoela, errespetatu behar dela emakumeen nahia, emakumeen gorputzak eta errefusa soziala mugimendu popularretik nire ustez aurrerapen eta hiritarren artean ere oro har eman dugu urratze esanguratsuan. Hala ere, ezin gara geldirik egon, beti prest egon behar garela erantzun feminista emateko, eta baita ere hainbat mitoak eta hola desitxuratzeko. Eta iz egiten dudanean mitok nahiko edatua dagoela kanpotarra dira, ez ezagunak dira erasotzen dutenak, eta horrela pentsatzen badugun oker gabiltza eta ez dugu geure burua prestatzen. 80%ko erasoak ere murbilan ematen dira. Bikotean, bikoteoiak, kuadrillakoak, lagunak, lankideak, orduan kontu handiz ibili behar garela mito horrekin. Eta baita ere historia honekin niri ezait gertatuko, pres nagoela eta gerta daitekela edonori eta edozein momentuan. Ez dugula bildurra, eman nahi inolaz ere alderantziz, baizik eta ez izatea, kontuz edozein momentuan ez, baizik eta eskubidea dugula, lasa ibiltzeko, aske izateko, espazio guztietan seguruak egoteko, eta denon artean da denon lana, hori bermatzea. Eta zer suposatzen du horrelako gertakari batek biktimarentzat? Jasatzen duen eraso gehien bat, intentsitate handiko erasoak eta hola, bada mundua erortzen zaiola.
Orduan behar dena dela laguntza, ondoan egon, errespetatu bere nahiak eta bere denborak, eta lasaitu eta esan bakarrik ez dagoela eta berekin gaudela, ez? Eta naiz eta olako egoera traumatikoak pasa, baduela ehuneko handi bat berekin dagoela eta badaude gero eta baliabide gehiago egoera hortatik ateratzeko eta ez gelditzeko egoera biktimatu batean, baizik eta atera daitekela eta itxaropenak eman behar zaiola beti biktimari laguntza, itxaropenak eta empatia. Eta egon dira San Ferminetan gertakari puntual batzuk zein publikoak egin diren, eta horrek zer suposatzen du biktimarentzat, ze ondo dago publikoa egitea? Lehenengo respetatu behar dela bere nahia, nahi dut, beti erantzun egin denean, movimiento feministak erabakitzen duen, baldin badago intentsitate handikoa erasoak aktibatzea, protokolak peinaekin, baita ere instituzioekin deitzea, errefusio sozial handia egitea. Eta ez dugu egiten dugun motiboak nahikoa daudenean. Publiko ematea nori izan dela eta zer gertatu zaion, berari dagokio. Orduan, gu esan dezakegun gertakari bat izan dela eta horregatik gu egiten dugula mobilizazioa, baina publiko ematea beraien datuak, mugimendu feministak bakarrik emango duela, berak urrats bat eman nahi duela, salaketa publikoa egin nahi duela, eta bera lehenengo lerroan jarri nahi badu. Hori hasieran benetan nahiko zaila dela, ez? Baina beti lehenengoa dela errespetoa. Bere, eskatzen dugun errespeto, gure gorputzei eta gure intimitateari, zer esanik ez guk errespetua eskaini behar diogula. Ez dakita esan dira oso kasu esanguratsuak, nolabait eskertu dutela mugimendu feministaren izandako diskrezioa, baina baita ere laguntza. Eta salaketa publikoa naiz eta bakarrik izenak eta hola eman gabe, baina beti ondoan eta deskubritu direnean zeintzuk izan diren edeloa, beti diskrezioa eta laguntza eskaini dugun eta beti eskertu zaigula baita ere hau. Azkenean egoera berezia gogorra da, baina azkenean publikoa egiten denean mundu guztiak dauka zuri gertatu zaizun zerbaiten iritzia, ez? Noski. Ez dakit ni orain horitzen ari naiz, eren egun izan zenako Nagoren omenaldia. Horretan publiko izan zen, nola hilketa izan zela, izena bizenekin. Eta nik, 16 urte gertatu dela, eta urtero egiten den omenaldia, gero nik izan daiteke kritiko, gero eta instituzionalago bihurtu dela, eta orduan dela nolabait, ez dakit, garbiketa bat edo, baina ni bakarrik ama hor dagoela. Eta eskertzen duela, ez garela, ez dugula ahaztu. Eta baita ere justizia eta erreparazioa jarraitzen dugula eskatzen, azken finean ezen hilketa bezala onartu, orduan nik emozionatzen naiz jarraitzea, ikustea, beraiek ikusi duela ze drama, familia batean, baina hala ere sentitzen dela gure gertutasuna eta ere gure hurbiltasuna eskertzen duelako. Egiten egon gara, nola zer suposatzen du biktimarentzat, baina, klar, familiarentzat ere... Hori bai da, askotan oso zaila egiten zaiela familia, zer esanik ez, betirako galduta baldin bada, baina baita ere, gazarpen eta eraso gogorren aurrean ere, familiei gogorra egiten zaiola hurbiltzea, onartzea momentu batean, eta zer esanik ez, esposizio publika dagoenean, eta mediatikoki nola baite morbo hori eta hola, eta nola lagundu, nola errespetatu, eta baita ere baldin badago publikoki baita ere errespetu hori, ni ustez lagungarria dela, zer izan, zalantzarik ez. Eta familien artean sumatzen duzue kulpa sentimendu hori? Ez, nire ustez ez, nire ustez ez.
zorionez nire ustez, naiz eta, esan dezakegula, ogorrena dela bide penala. Gu horregatik esaten dugula, orain, adibidez, San Ferminetan igual ezarritako protokolo gu bakarrik egiten dugula, telefono harrera, baina badugun bakarrik informazioa ze eskubidea dituela eta ze baliabideak. Guk ez dugula laguntza ematen zuzen, momentu batetan bertara gaitezke eskatzen badigute laguntza, bakarri baldin badago eta laguntza publikoa iritzi arte. Zorionez, eman dugula baita ere, instituzioak urratsak batzuk eman dutela mugimendu feministak eskaerei erantzuten. Une honetan, ja dago konpromiso, gero ikusiko dugun nola betetzen duten, eta bestela salatuko dugun, 124 ordu laguntza eskaintzea norbaitek eskatzen badu laguntza hori. Laguntzeko, laguntza psikologikoa edo hurbiltzeko osasun zentroan, eta gero baita ere, ulertu da sozialki, salaketa jarri edo ez jarri, laguntza behar duela. Eta gero, bide penala da asko oraindik, eta ni ustez langile juridiko askok kontziente direla, oso arrotza dela, oso bortitza dela biktimentzat, eta oso indartua eta garbi ikusi behar duzula ze pasatu behar duzun bide penalera jotzeko. Horregatik, guk indarra jarri dugula eremu horretan. Laguntza behar dela, salaketa egin edo ez egin. Askotan, derbiktimazioa etortzen dela baita ere bide juridikotik. Horregatik, indarra izan behar duzun, horri aurre egiteko, izan behar duzula baita ere babesa oso gertukoa, bide horretan justizia eskatzeko. Horregatik, zorionez hori ulertu da, eta gu baita ere amorratzen garela beti. Ez zuela salaketarik egin. Askotan salaketarik egin gabe hurbildu dira instituzioetara laguntzen bila. Naiz eta bide penala ez jorratu. Orduan, desberdindu behar dugula bide penala eta eskaerak, laguntza eskaerak, ez. Gainera, askotan epaitzen da ere biktimaren jarrera. Horregatik, eta bide juridiko esaten dugunean behin eta berriro berroroitu behar dela pasatu duzuna. Baita ere, kolokan jartzea zure hitza, eta baita ere nolabaiteko sentitzea epaitua. Zu nola jasten zinen, non egon zinen, ia edan zenuen, eskubidea izangoz bazenuen zure bizitzarekin edo nahi duzuna egiteko. Orduan, sartzen zara bide penalean ipaitzen dutela, eta azkenean fokoa jarri ordez erasotzaiengan, jartzen dutela zuregan. Eta horregatik, izan behar duzu oso fuerte esateko, aizu. Ez, nirega, nik ez dut errua, nik ez naiz eraso dudana. Guk ez gara erasotzen duguna. Erasotzen dutena dira beraiek orduan. Manaren kasuan ere, epaitu zen, neskaren jarrera hori jasan eta gero. Bai, eta ez bakarrik baizik eta zure bizitzarekin jarraitu, nahiz eta tragedia bat pasa, gero jarraitu nahi duzula zure bizitzarekin, eta jaietan, lagunekin, festa giroan lanean nahi duzuna zure bizitza egiten, eta hala ere foko mediatiko jartzea, hori da, pasada izugarria jartzea, hain tragikoa ezen izan, gero badoa lagunekin, tragedia baldin baduzu, gelditu behar zara betirako zuretzean, zure bizitzarekin jarraitu behar duzu, eta zorionez, biktima papera ez da rol bat bizitza osorako, baizik eta laguntza egokia eskaintzen bada, jendeak emakumea jarraitzen dugu gure bizitzarekin. Eta zuk, talde feministaren parte moduan, zergatik uste duzu hauek gertatzen direla, gertakari hauek?
Bueno, naiz eta urratsa handiak eman gure gizarte patriarkal batean bizi garela, ez? Eta orduan nun emakumeak arduratzen garela zaintzaz bigarren mailako gizakiak garela. Oraindik nagusitzen dela bailan ikusten dugun, bailanean, bai espazio guztietan, azkenean gizonen arteko beraien autorizatzen direla bata besteari, eta naiz eta laneko eremuan ikusten dugula, jarraitzen dugula, espazio okupatzen, hitza askoz gehiago emakumeak, baina bizitzako azken eremu guztietan aztertzen baduzun, egitura patriarkala mantentzen dela. Urratsak eman direla, komentatu dugun bezala, bai, baina hala ere lan handia egin behar dela bai hezkuntzan eta benetazko berdintasuna lortzeko bidea oraindik hasi besterik ez dugu egin, ez? Orduan horregatik baita ere askotan arreta handia jarri behar dugula bizi garela eta gazteak askotan gu baino gehiago ez dakit berdintasun paradisuan egongo bagina bezala, ez? Aukera berdinak izan dugun ikasteko, lan egiteko eta ez. Oraindik aztertzen bada, pizka bat kentzen bada azala ikusten dugu modu gordinean ere oso urrun gaudela berdintasun errealatik. Ia dela, urratsak eman dugula, baditugun legeak babesten gaituztela, teorikoki jende gehiena ados dagoela, berdintasun dagoela balorea, baina gero egitura patriarkalak oso errotua daudela eta errotik ateratzea oso zaila dela. Eta gero baita ere, kontzientek izan behar gala, erresistentzia gero eta handiagoak. Eskuin muturretako eskuina edatzen ari den mezua indarkeria, genero indarkeria ez dela existitzen, baita ere aurkezten dituela gizonak biktimak bezala eta emakumeak gehiegi pasatu garela gure eskubide aldeko defentsan, oso oihartzun handia duela gazteengan, gizonezko gazteengan, ematen dieta oso ongi sentitzen direla beraiek biktimen papera, emakumeen biktimen paperan, eta privilegioak, gizonek dituzten privilegioak, beraiek bertan bera ustea, ez dute nahi, esaten dutela batzuk teorikoki baiez, baina benetan ez dutela bere borontatez utziko, emakumeok nolabait kendu behar dizkiogula bere privilegioak. Eta zer uste duzu pasatzen dela erasotzailearen burutik, eraso egiten duenean? Ez dakit. Demostratu nahi du edo? Poterea. Ni ustez poterea harremana, azkenean patriarkatuaren sistema dago errotua poterea harremanean. Orduan, potere duena beti potere mantendu nahi duela, eta askotan sentitzen denean potere hori kentzen zaiola edola modu bortitz bat erantzuten duela. Eta ikusten dugula, kaso, agian ezagunenak dira, bertan bera usten dira emakume batek erabakitzen duenean, bertan bera uste harremana, orduan, potere kontrola alde egiten denean edola, badira erantzun bortitzenak dira momentu horretan, niri zu kentzen didazula kontrola eta poterea hori ez dutela onartzen. Beraz, segurtasun eza edo inseguritate baten ondorioz? Bai, probableki, kontrola galtzen dutenean, orduan kontrolatzeko modu errezena dela indarkeria, ez?
Eta gero, jai espazioan edola, baita ere, bere naia askotan dela, naiz eta intentsitate gutxikoak izan da, bere naia betetzea, eta gero baita ere aitzakia bilatzea. Edanuelako kontrola galdu dut, ez dakit, kontrola galtzen baduzun edatean, edo murgiltzean, kuadrilla jixija batean, izatera. Ez bazarazu kontrolpean zure emozioak eta zure ekintzak gu kontrolatzen gara oso ongi. Orduan, zu joan gelditu etxean eta bakarrik zu sentitzen zarenean seguru kontrolatzeko orduan atera zaitez, baina utzi gaitazu bakean, ez? Eta nola nabari duzue aldaketa urtetan zehar? Ni ez dut esango beti gizon guztiak erasotzaile direna, baina dira erasotzaile potentzialak. Horke badaude batzuk, oso jatorrak eta ez dakiz, baina ikusi ditugun baita ere jai giroan deskontrolan eta egiten ez duten igual bakarka, taldeka egiten dute. Edo, naiz eta egin, ez da bakarri, porque badaudela baita ere konplizitate. Orduan, orain dela jau ez dakizen bat urte. 12 urte segurazki, egin genuen azaroaren 25-ko kanpaina zen, erasotzailea isolatu. Ze kanpaina? Izan zen kritika sozial izugarria. Eta orain nire ustez jendeak ulertzen duela mezua. Zaten genuen, ez izan konplize. Isolatu ez, zuk ikusten baduzun, batek, taberna batean, kalean, kuadriako giroan, insultuak, ez da izan mehatzuak, tratu txarra, edozein tratumak, keinuak ere, tratu txarrak, gelditu, ez izilik, ez begiratu beste aldera, baizik eta esan, izu. Hori ez da onargarria, nik zurekin ez dut egon nahi olako portaera baldin badituzun. Eta noski, beti babesa eskaini erasotua izan denari. Eta hori lehen ezen ulertzen, baina ez orain dela ez dakit 30 urte, ez dakit. Pasatu gara, izan dela aldaketak ni badu lagun batek medikoan irabinekoa, zaharra, jubilatua garela eta esaten zuela, bera hasi zenean lanean, herrietan esaten zutela, ikusten zituela tratu txarren markak, fisikoak, eta interpelatzen zutenean esaten zuten, nik jotzen dutela lo normal. Hori onargarria esen izango, baina baita ere, hainbat portaera kontzat ematen dugun edo begiratzen dugun, ez da inbesterako, edo begiratzen dugun beste aldera. Ni ustez lortu behar dugula hori, isolatzea portaera horik egiten dutenak, ulertaraztea ez duguetela tokirik, ez kuadrillan, ez familian, ez inun, ez? Eta ez dugu esaten, hausnartzeko ez dela, ez dugu onartuko. Jendeak ez dugu onartuko lako jarrearik, eta hoan aldatuko dutela. Baina jarraitzen badugu, kentzen garrantzia, beste aldera begira, hori ez da amaituko. Badago, saldi bat, ezakit horrela den tekstualki, baina erasotzailearen aurka zoazela zure laguna den arte. Hori da, eta horregatik azken urtetan jarri dugun fokoa, denbora guztia esanez, ez da olako monstrua aterako zaizula, ilunpean, ez egin kanpainak, ez dakit, autobusan gelditzeko etxeko atarian. Problema ez dago horretan, eta ez da ere, edo esatea, nik ez dakit borontate honez edola, esaten dutenean kuadrillak antolatu, laguntzeko etxera neskak. Neskak egon behar direla, bakarrik, seguruak eta azke gauean. Eta gainera, gu baita ere, askok esaten dugula, izu, babosoa ziren gure kuadrillakoak etxeraino lagundu nahi gintuztenak. Kontuz, ez? Orduan, bai, eta askok esaten dutela zein komodidadea, eta ez dutela onartu nahi, benetan erasotzailea direla zure ondokoa. Eta kosta egiten dela hori onartzea, eta baita ere kosta egiten dela mutilei onartzea bere lagun mina erasotzailea dela, eta horregatik ez diotela ez da ere mugak ezartzen, ez?
Eta hori benetan integratu arte ez dugu amaituko historia honekin. Esan duzuna, neskak etxera bueltatu behar dira bakarrik eta zuk uste duzu neskek lotzen dugula San Ferminak beldurrarekin? Nik ulertzen dut, gustatuko litzaidake izatea, lasai, seguru sentitu, euneko iri zaitezkete ez. Zoritzarrez, bakoitzak, baina bakoitza baditugu gure neurriak, kontrol neurriak, nahikoa eta sobera, egiteko kanpainak kontuz ibiltzeko. Ez, zaiatu disfrutatzen eta zaiatu egoten, babespena lortuko duzula segurazki zure neska lagunekin. Ez kuadrilen neskena. Eta, sentitu gustora eta libre, eta, gertatzen bada, laguntza izango duzun eta importantea izango dela, besteok ez epaitzea baizik eta San Fermina dira, dantzatzeko, ligatzeko, edateko eta nahi duzuna egiteko. Eta, Barañango festetan, zer moduz, hainbat? Hainbat erasoa, nik ez naiz egon Barañango taldekoekin, baina, bai iristarazi ziguten, intensitate ezberdinetako erasoak izan direla, eta horregatik, nola baiteko zabaldu genuen deialdia zegoen jaiak eta gero, azkenean zaila dela jai giroan edo beraiek antolatzea eta jasotzea dena, eta mobilizazioak gutxienez errefusatzeko olako portaera. Eta malgarria, izan ziren salaketak jai ezberdinetan, Txantreakoan, orain Barañainen, eta tamalez oraindik emango dela, espero dugula oso handiak ez izatea, eta ia lortzen dugun noizbait San Ferminak eta jaiak, auzo eta herrietako jai guztiak erasorik gabe izatea. Eta San Ferminetarako ze protokolo prestatu dituzue? Gu dugula betidanik gure telefono, gero emango dizuet eta hortu dala, eta 24 orduko arreta egiten ditugun txandak mugimendu feministan bermatzeko 24 orduko arreta. Baina egia esan guk ez dugula, lehen esan dudan bezala, gu bakarrik egiten dugula, lasaigarri bezala, ze baliabidea dituen eta nori jo behar duen, bakarrik usteko guk ere deitzen dugun, igual egun tamabio deitzen dugun udaleko zerbitzuak laguntza izateko ahalik eta azkarren ere. Eta egin duguna, nahiko atzo adibidez pasatu ginen arratsaldea taberna guztietan, Aldezarreko taberna guztietan, ezartzen kartelak hizkuntza guztietan eskatzen errespeto eta baita ere protokolo bai tabernakoek eta bai edonor jakin dezan zein den protokolo ezarri behar dela, bai intensitate handikoa, bai intensitate bajuko erasoak baldin badira. Gutxien argi zer egin. Hori komentatu duguna, babestu emakumea baldin badago, pasatzen ari direla eta astuna besterik ez, kanporatu lokaletik eta bestela baldin badago eraso handiagoa, hortxe erreten ditu udaltzaina deitzeko, bezpena emateko emakumeari eta identifikatu, bada espadare gero nahi badu salaketa jarri, bertan edo geroago. Dago informatzen ditugun zerbitzu guztiak, eta zein da bestea egongo gara harremanetan instituzioekin, udalarekin, jakiteko benetan gu ditugun datuak eta beraien datuak alderatzeko, ikusteko baita ere ze irudia ematen denean parte jakiteko zein den argazkia erasoen kontuarekin, eta ikusten badago, motibo baldin badago, baita ere, martxan jartzeko mobilizazio soziala. Prest gaudela, baita ere gaudela, mantentzen dugun koordinazio talde batekin, bai peinekin eta bai mugimendu feministan eta baloratzeko ia erantzun soziala eman behar dugun
dugun edo ez, espero dugu ezetz. Eta, bueno, egia da, aurten pozik gaudelan, instituzioa momentuz gutxienez kanpaina askoz publikoagoa egin dutela aurreko urteetan, baino bermatzen, esaten digute bermatuko dutela 24 orduko laguntza zerbitzua eta baita ere aurten dugula eraso sexualaren arreta zerbitzu 24 ordukoa zentroa berria, eta orduan ja badago beste baliabide bat. Eta, bueno, hau da pixka bat duguna. Iperan. Eta, bueno, ja bukatzeko, ezakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun. Pues ez, bakarrik denei eskatzeko, denon artean sortu behar dugun olako giro alaia, askea, denok gozatzeko, disfrutatzeko jai hauetaz. Bueno, Amaia, mila esker gurekin. Bueno, mila esker zuei. Etortzeagatik eta ea zer moduz joaten diren San Ferminak. Gaurkoz, hau izan darena, bihar itzuliko gara elkarrizketa eta eduki berriekin. Ondo segi, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.